gainean. Egin ahal dira gauza ambiziodunak. Eta halako badaudela bideak nolabait erakutsi zigun liburu horrek, nire ustez edo niri, behintzat erakutsi zidan 18 urte dituenean orduan. Gero, kuriosoa da, sekun ez irakurtzen liburu bat Imagine, nola sormenari buruzkoa da, nola sortzen da, Jona Leherena, eta honek esaten du beti sortzen dela errealitatearen gainean, ez da sortzen, eta horregatik invitazioaren kontu entara noa, ez da sortzen ezerezetik, ez da Tolkienek ere, beti sortzen da zerbaitetik, ezagutzen dugun zerbaitetik, horren gainean. Gertatzen dena da, badaudela momentu batzuk, edo egoera batzuk, ikusten dituzunak gauza horiek ilusio berezi batekin. Irekitiko balizkizu bezala bizitzako aukera guztiak. Ez dakit ondo azaltzen dudan, ez? Adibidez, bidaiatzen duzunean sortzen dela hori izaten du. Bidaiatzen duzunean eta ateratzen zarenean zure girotik joaten zara hiri batera, hori gertatzen zitzaidan hiri beste lagun batekin, Aitzolekin, ez? Aitzola Aramaiorekin da. Berak bidaiatzen zuenean beti, joatzen naiz behin bidaiatu zuela Bartzelonara, eta esan zira, egon gara, Manu Txaoren tabernan, ez? Eta egon gara La Plaza del Tripi deitzen da toki batean, ez? Eta nijo, ondar du Bartzelonara, La Plaza del Tripi, hori izan behar da, hosti. Eta Manu Txaoren tabernan. Apon ginen, eta egon ginen Bartzelonako lagun batekin, eta berak esan ziren, sí, el bar de Manu Chao no es nada, y no va nadie además, es un bar pintado. Eta gero, Plaza del Tripira joan ginen, da Plaza del Tripi zen, nik imaginatzen duen hor, jendea, LCD-a jaten ibiliko zala, ez? Sekulako hori, eta zan, holako irudi arraro badago, vanguardista bat, eta horri deitzen diote Tripi, eta horregatik da, Plaza del Tripi. Baina nola kontatzen zidan lagunak, bere bidaia, niri Bartzelona irutzen zitzaidan izango zela sekulako iria. Orduan, efektu hori, efektu bera, nik uste du sortu zidala Obabakoak, ez beste liburu batzuen artean, baina Obabakoak, bai. Esan liket, nik Obabak kiburuz, esan behar dut, derrigorrez, oain dala 25 urte, izan zala, ez, kitxu gara bera. Orduan ni hemen bizi nintzen, eta baginan talde bat hemen bizi ginela, egunero edo paskaltzen, da bea barne. Eta orduan, akoratzen ez, bea juntzala Villa Mediana, Valentziako herri batea, idaztea libro bat. Orduan guretzako, libro bat, beste libro bat euskeraz. Ni orduan nagoan gaina ituitzen, puri-purianan, ez? Eta niretzako uste dala lehenko liburua euskeraz irakurritela, edo euskeraz ezin itzala irakurtzen libro horrekin, baina ez liburua bea, baizik eta bea bialtzen zigun zirriborroak tarteka, eta orduan tarteka ziginan irakurtzen, beak ez uste tola dela, eta orduan Obabak erten baino lehenua ia gu irakurrita dakat, eta orduan oso testigo horrena Obabak koakena izan naizela, hori beti izan dut, lehen izan duzun bezala. Neneko nuke esatia bizkate beste plagioari buruz eta seguruna libro hortan da literaturan ustete asko erabiltzen dela, eta gaina gauza ona bezala eta bizkate sortzen duna gauza berrixeak, eta nik ere horrekin nire esperientzatik edo sortzaien esperientzatik edo musika egiteakoan konturatzen zera edo urteakin kontratu zera batez ere gehiago badaudela hasierako originaltasun naura bilatzen zena, petzatzen zenula gauzak etetzen ziala zerotik, kreazio gutza zala, horkuntza pizkat konotazio religioso batekin, ez? Eta konturatzen zela, por ejemplo, nire kasuan
movimentua beha hastia eozen ideiakin eta ideia hori mamitzen edo kombinatzen edo aiatzen zera leku baten eta azkenian bukatzen zera beste leku bat oso berri baten. Lehenengo ideia horrekin naiz zuria izan, ala ez izan leke eozen ideia edo imitazion bidez edo plagioaren bidez zatia, nik enget tipo hortako gauza bat horrekin hasiko naiz, eta aztentzea horrekin eta gero gertatzen dira gauza asko viaje hortan. Lehenengo gauzia aztentzea horrekin, aztentzea manejatzen material hori eta haietzen da parte bat, batez ere hori azkeneko urtetan ni hain naizen musika, pizkate abstraktoa musika egiten, kantak eta baino musikan. Obra erdian edo kontuatzen zera, obra beak dakala nortasun bat, eta hau ez da literatura edo, hau da egia fizikoa. Daka nortasun bat, eta beak esaten dizu azten dizu esaten nundik anjun behar zean. Osa, pizkal lotuta zaude eta beak esaten ni hemen nago, zur sortu dezu hori, inspirazion bidez eta lanen bidez, eta gero daka nortasun bat, daka derrigorrez saiatu da leku batea edozen leku, eta daka bere ezaugarri batzuk, oso propio ditunak, eta beak esaten dizu, amendikan da, amendikan jarraitu behar dezu, eta hori zuk ikasi behar dezu, ni batzuetan esaten, hain toka dezat, lehenengo fasea, hirugarrengo fasea, oain ikasin behar dut, obra hau, nondikan jarraitu behar dut ni teknikoki bukatzeko. Eta hori gertatzen naizat niri, eta kontuatu naiz gero, antikan eta hemendikan irakurtzen da hola, jende askoi pasatzezakola. Igual musikan hori gehiago pasatzen da literaturan baino, igual asko erabiltzen da zitak. Musikan ditzen zailo quotation edo, inglesez quotation asko erabiltzen dira. Por ejemplo, nian mendakat partitura bat, azpalizan dugu nian nakanetxian da tolutak emitxun, obra bat. Oso obra motza orkestarako eta bi pianorako eta oso obra politxa da eta takamitxun seiyua edo badaka, bere nortasuna eta bere musika, baina titulua da Quotation of Dream, cita de un sueño edo Dream hori da obra azten da eta noiz hemen hori asko erabiltzen da musika klasikan batez ere, eta gero haietzen da parte batea eta de repente konpas batzuk eta beak esaten du quoted from Jeu de Bague of La Mer de Debussy. Orduan, beak hartzen ditu Debussyn Lamerren obraren parte bat eta directamente esaten ditu, hori bai esaten ditu, eta baina ez bakarrik hor eta gero beste hainbeste amendakat apuntauta hainbeste paginatan, hainbeste horrealdetan. Hemen bai beste bost konpaz izate bateako hogei paginan beste bi konpaz eta hau da Debussy utza, hori literaturan izango zen zita bat, zita bat batzuetan komilan artekoa hemen bai, baina han izaten da zita bat gogoratzeko, baina eskamen da mamila da obra, eta han beste zita daude obra horrena que azkenian esatezu, eta zerati da politxa obra hau Debussyn ia obra erdia daolako zitatuta ala beria dalako da, kuriosamente beria dan musika da indarra ematen diona zehai, berio eta kemitxun obra da, baina zita askokin Debussynak horregatik da Quotation of Dream, Dream da Debussyn musika, zita hori orduan, esateratako hau musikan asko erabiltzen da, eta orduan hau oso limitean gaude plagioaren, hau zer da, plagio, zita, hainbeste zita, ozen bat zita bihar dia plagio izateko, bo zita baina. Irakurketa bada, ez, baina net esan, igual hau auskalo, igual, honek, behar daka bere musika egiteko era, bere Debussyn bezalakoa, beria. Baina galderia da, niz hilda dago gaina ziote galdetuko, baina zeatik hasi izan pieza hori, lehengotik nahizulako enget desarrollo bat, Debussyn, hau eta desarrollo bat, baizik eta zitak, barruan zartzen dituzteak, zita horiek. Hori asko erabiltzen da, baina hori da, esango nuke, tipo bat. Baina ni lehen zantena ez da hola, ni lehen zantena da, akaso, azilekezula,
zuria ez den ideia batekin, osea plagio batekin, beste batena dana, beste baten ideia batekin, eta hasi leku baten, eta bukatu beste leku baten totalmente. Eta gero, azkenean, kendu leikezu, zea hori, andamio hori, eta azkenean lortu duzu obra berri bat, oso berri bat, eta andamio kenduta, orduan nahi esan, netzako eguneroko gauza dela, porque zuk lehen esan zuen bezala, edo batenak esan zuen bezala, zerotikan ez da azten, gu bizigea, naturan bezala, natura beha ere imitazioaren bidez, mimetismoaren bidez, nola egiten du naturaren komplikazio hori, baina dana ligatuta dihua, uste, hola, hau da, aia pizkat poetikoa ez, baina dana hori da prozesu naturala. Nik ere esango nuke beste bat, por ejemplo, originaltasunaren bila, plagioaren bidez, edo beste bat da, por ejemplo, ez jakitzeak ni asko baloratzen dut. Batez ere, hau gaina, pizkado, meraldi bezala esango nuke, ez jakiteak bultatzen dizu ikastea. Osa, mundu berriak ikastea, ezagutzea eta horiek, gero, irikitzen dizu, beste unibertsua handi batzuk eta esatezu, hola, beixak irikita esatezu, zer dakaten gauza berria ez. Eta honi akoratzen ez, hori esaten ez, porque gero ikastea oso lotzen ez, oain dala gitxi hildan Ricardo Tojak esaten zian, Julio Coro Barojak esaten zula, que el que no estudia de joven estudia de viejo. Eta orduan, ni horrekin esko kontuatu nahi, porque, claro, de viejo es que no tienes otra cosa, eta orduan, la sensea, horrekin, zeta hori un mundo increíble, ikustezu zenbat posibilidad, zenbat lehen ezakizuna. Ez niak horatzen naiz, horrekin lotuta, ni beti txikitatik izan naiz musikazalia. Eta motriku nahuala, motriku eta Bilbo, nire viaje esan zen Bilbora. Osa, ez du beste viajeik. Netzako. Orduan dikan Bilboa etorren nintzen, ondikan ez nahi zen Nueva Yorken, da ez dakatolago gogoi juteko, egiz esan da. Eta niak horatzen etorren nintzen ona, eta ni motrikun ikasi noan musikan, akademian, da nahiko hor ere izan nintzen testigo oso obabakon bezala, izan nintzen testigo Sisilo Pagogaren motrikuko himnuan, nola guri kantatu zigun lehengo aldiz, ez? Eta orduan, netzako oso importante izan zen. Hemen ez dago motrikoarek, porque inork ez du barrakin. Bezala esan zuen. Baina niak horretu nintzen, lehengo urtea hona Bilboa, eta hemen zauan denda txiki bat, Ledesma kalean, Universal, libreria Universal, libreria Arriaga, eta musikan libruak, eta nire eske nire pentsatzen nuen ez zauela, ni konservatora eta sekulan nintzen junda, orduan pentsatzen nuen nire zen, egon goia libruak musikai buruz da, eta etu nintzen, libro bat erosin nuen, Problemas de la música moderna, eta la sobrina de Scriabin, da beste bat, nahi akoratzen nuen, hor daka librua, erosinan berehala. Eta hazin erakurtzen, eta ez noan ez ulertzen. Baina ez errez. Hala ganoan. Eta handikan urte batzura kontuatu nahi, zemat da mundu bat, orduan ez nakan, itxitan naukan ate hori, eta orduan zauan mundu zabal bat ez nula ezautzen. Osea, que hor sortzeko, kreatzeko, edo originaltasuna bilatzeko, edo lan nahi etxeko nakan, ate asko itxita. Hori junitzen irekitzen, beste modelo batzuk imitatzeko, edo jarraitzeko, edo plagiatzeko, hor esakasun, eta orduan asko aberatzo zen merkau hori, eta hortikan orduan netzako izan zen deskribentu bat, eta gero deskribentu hori junda poliki-poliki, zabaltzen, gero azten zea, ja preskate gaixotasuna bihurtzen da, ez, azkenian, batez edadean arabera, eta orduan joratzen beste kauza bat netzako libreria horren parekua, baina kontrakua, gero hainbeste urtetan, Londresea juten zinean, da erosten zen duen librua, batez inglesez, musikai buruz, da hola, eta basabanan libreri bat Londresen, Borders, handi bat, Oxford Streeten, hori txita dagoia, eta han erosten ditun libruak, eta beti bilatzen ditun libro batzuk esaten zu, libro honekin badakat 6 hilabeteako felicidad, ez? Eta de repente, behin junitzen, beste batian Londresa junitzen, da esan zian ezauala libro bat, eta ez da bestia ere, eta esan nuen, osea, que orduan arte zuretzako zan Londres edo Nueva York jangoikoa edo bezala, eta han ja espadago
ez autu dezu, vertigo bat eman zian, eta orduan, claro, oain aspaldian,